Bueno, zuetako asko jakingo zuen moun, aurreko astin osasun munduko notizia importante batek urteban, zer esan handizia moten da bienak, eta berak ondorengo esate ban, zelan Ameriketako Estatu Batuetako osasun departamentuk Robert Francis Kennedy abogauan egidaritzapin, zelan gomendixo dietetiko barrisek argitaratu da bezan. Esango neuke argi eta garbi argibide dietetiko honek gabezia handizi edukiezala, baina gabezia honetan zentrau aurretik guazen ikustera zein dan proposatzen daben elikadura piramidi. Piramidian goikaldin edo geixen kontsumitu beharreko elikagai talditan, haragi zuri, gorrixek, esneki osuk, arrautzak, arrainkoipetzuk eta horrekin batera fruta eta barazkixek egongo litzakez, gero erdiko maila baten fruitu lehorrak eta hasixek eta berengo maila batetan zereal integralenak. Aurreko gomendixo dietetikukin alderatuz, aldaketarik nabarmenena ondorengo izango litzake. Fruta eta barazkixek erdire murriztu dizela eta haragi gorri, arrautza edo gurina modoko esneki osuk gehitxu indizela kantidadez. Baina kontutan hartuz Estatu Batuarren 95%ak ez da bela behar beste zuntz edo fibra kontsumitzen eta aldi berin gantzase, grasa saturadas, kolesterol eta gatz gehiegi kontsumitzen da bizela, aldaketa hau ez da batere positibo. Horrez gain argi utzi nahiko neuke batez besteko Estatu Batuarrak osasun orokor kaskar hori eukitzean arrazoie ez zila aurretiz hau esan gomendixo dietetiko horrek, baizik eta gomendixo dietetiko horrek iseinok jarraitzu ez izena. 10.000 Estatu Batuar baino gehiago aztertu zituen ondorengo ikerketa honek justu hori ondorezatu ban, ez da zelan aurretiz hau esan argibide dietetiko horrek gomendatze ben elikadura patroian oso desberdin esan beste bat jarraitze bala, iso osotasunin Estatu Batuar populazio osuk. Gainera, ikerketa kontrolatuenetan aurrez hau esan gomendixo dietetiko horrek proposatze ben elikadura patroi hori pertsona talde bati esarri ondotik, hauek pixuze jaizteaz gain presio arteriala, kolesterola edo inflamazioan parametruko betzen zituztela ikusi izan. Hortaz, zentzurik ez daukien dokumentuk egin biherrin usteot alegin guztisek nutritibuena dizen elikagai taldik, frutak eta barazkixek eskuragarri hauek eta presizoz arrazoizko hauek izetera bideratu biko litzakezela.